Ahotsa.info. Kontuan hartuta gaztetxak ba 10 urte betetzen dituela, ez? Eta baita ere, bueno, gazta asambleak 15 urte eta baina bueno, kontua da gure helburu nagusia ez herria lantzea dela. Azkenean urteko gonbara elkarrekin hau proiektu hau beteta aurrera ateratzeko, ba landuko ditugu eta dien guztiekin, ez bakarri gazteekin, umekin edo adien gutxiagoa daukaten pertsonekin ere, gero adien handiagoak, hau da, helduak eta zahar, zahar, zaita ere, eta hori, ba, guztia, bien, ezakit azkenean, gaztetea guztion guztiok atera bortuko aurrera, eta oso proiektu polita da, harremanak lantzen direlako, eta... Gaztetxaren 10. Urrena da, eta horri, pues, ez dakit nola esan, bombo handia emango diogula, ez da, marrugia biziri. Asamblada asperduzien ari gira, aktivitate edo, ekitaldi asko... Eko dira, eta... Proiektu handia, eta guztiago gotxo gaudela, baina hori nire, semar dugun bezala, erri osoa musikatu behar da 10. Urte honetan, ez? Horretan ari, zabarela. Ahotsa.info.